Bai, hasteko zen, Alderdi Popularrak aurkeztutako ekintzaileei buruzko arau foralaren asmoak onak izan daitekezela. Gertatzen dena da, gelditzen dela bakarrik neurri fiskal batzuetan, ez? Eta gero beste alde batetik, antzeko lege bat, proposamen lege bat aurkeztu da Eusko Legebiltzarrean, eta uste dugu, lehenengo eta behin, onartu beharko litzatekeela, marko orokorra behitu behar dalako. Beraz, ikusten dugu, partxe bat izan dela. Beste alde batetik, Alderdi Popularrak lan hau amortizatu nahi duela, ze Madrilgo Korteetan antzeko proposamen bat aurkeztu dago. Beraz, ez dakarrela ezer berririk, ekintzaileek behar dutena ez dira bakarrik neurri fiskal hauek aldatzea. Azkenean, enpresa txikiei buruzko edo enpresei buruzko neurriak proposatzen dira, eta ez osotasunean ekintzaileak behar dabezen neurri buruzkoak ez. Eta hor bai dagoz, alde batetik errestea, ekintzaileak behar dabezen, informazio guztia, gero zelan kokatu edo proiektua, zelan aurkeztu, finantziazioa, eta aspektu asko dago hemen legal ez direnak aurkezten. Adibidez, ez da aurkezten inondik inora bez, emakumearen papera enpresa ekimenetan. Eta hori, gaur egun eta orain 3 urte Eusko Jaurlaritzak egindako ikerketa edo estudio batetan, hori adierazten zen beste gauza batzuen artean. Beraz uste dugu, gehiago dela bere medallatxoa eskeitzeko, baina ez da benetan betetzeko proposatzen den edo esaten den funtziorako.